orain bai atzera kontaketako egin aldu. Vamos! Venga, beste zerbait, ea zer ikutai. Zu, ez di nahiko kompetitiba. Kaixo kuadrilla. Kaixo. Ane, Zer? orain ja bai, iritsi da atzera kontaketa gabonetarako. Bai, bueno. Hori nahiko gaizki. Txokolatezko egutegia falta zaigu? Bo, nik erosi nuen atzo. Bai, eta? Atzo janera bai. Bueno, gaur egutegirik ekarriz badugu ere, nahi gure reportaria hemen izango dugu. Bakizu ergoiago? No, Nebukaire minutu bat, joku bat, Challenge. eta gure gonbidatu. Nordugu gaur? Esti Marquez! Toma! Azte honetan Euskararen eguna ospatu dugu. Hori da, eta igandera arte gogoratu Durangoko azoka ere bai ospatzen ari dela. Aizue, eta azte hau Euskarari eta Euskal kulturari eskainia badago ere, ikusgarritasuna unero eman behar digu. Nik ez dut ulertzen, zergatik egun bat, guk egunero erabiltzen badugu euskara. Ba, gu bai, baina jendeak ez du erabiltzen. Ja, baina ez zergatik gabiz oraindik horrela. Ba, ez dakit. Agian familiako kidek ez dakitelako. Baina eskoletan ikasten da, euskaraz. Bai, ba, guaiago irudituko zaila gazteleraz egitea. A ber, guaiagoa nola izango da gazteleraz hitz egitea, hori mundu guzti egiten batu. Horrek multzoko egiten zaitu. Nire klasean, 0 ateratzea, guaiagoa zen, nota honak ateratzea baino. Ja, bueno, baina honena argudio tontoei entzungo egitea. Bai, gainera, euskara erabiltzen ez dutena gero hor, oporretan da zenan, kanpora hor bai, ondo hitz egiten dutela, Baina eski hori fantasia da. Bai, egia da Hori nahiko guai kuskusiatzeko dago. eta ondo dagoela. Osa, nahiko ondo dago. Zuri inoiz esan dizute, euskaldun itxura duzu edo, zu euskalduna zara? Bai, eta esaten didate Albania ritxura dudala. Albani, Bai, niri daki. esaten didate herberetako itxura dudala. Baina herberetakoak ez dira altuak. Aritz? Ez, osea, ja beti, komplexoa Egia da. egin bat irrogeita nahiko dute ez da asko, baina gutxi ere ez da. Bueno, baina esan nahi genuena, euskararen inguruan ez dela ez hizkuntza sekretu bat, ez altxor bat, ez horrako ezer da, gure eguneroko errealitatea. Erromantizaziorik ez. Ez. Bueno, baina Amsterdamera joan gaitezke, egunen bat. Bueno, baina oraingoz nahi gure reportarerekin joango gara, ze azokan egongo den Egia. superartista batekin egon da. Ez galdu. Kaixo bikote, Durangoko azoka hasi berri da eta ni gaurkoan albuma estreinatzen ari den artista batekin nago. Plazer bat, Plazera nire. Janus Lester proiektua 2022an atera zen ez gaitzala loak harrapatu albumarekin Eta 2 urte beranduago, Durangorako, gure bigarren lan luzea, Lore, deitzen dena. begira norak herri zaitugun, uste dut elkarrezketa egiteko barrura pasatu gaitezkela. Ondo iruditzen zaizu? Goazen? Asko maite duzun pertsona bati, ze lore oparituko zenioke. Luzaroan iraungo duna, ez? Eta zure diskatik ze abesti oparituko zenioke. Bira, nik uste dut, Lore diskan, badagola Lore abestia ere bai. Oain saiatu beharko gea asko maite dugun pertsona batentzako lore bat bilatzen. Prest? Ados? Goazen. Goazen? Hauetakoak dira. Hori oso polita da. Hori eramango dugu etxera. Venga, eramango dugu. Venga. Neri esan didate benetan lorek behar dutena azteko da musika pixka bat. Venga, bestuko dizuet zerbait, ea zer iten zaizun? Oso, no? Errepide biluzietan aurrera goaz nahi gabe. Atzeko leiotik kantuz, lara lara la, lara lara la. Zer datorren jakin gabe. Minutuak ez du segundurik galtzen, iesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Ziur nago Janus Lester liburu on baten konpainia ez zinobea izango zarela. Bueno, saiatuko naiz. Eta ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi izan eta musu pila. Agur! Guk landatu gendun lore bat, ane goretzen zara? Bai. Oso polita zen, Polita da. oso azkarra hasi zen. Da, ariz da. Bueno, joko bat bururatu zait. Lore Enziklopedia. Lore zikloze? Bai, aritz begira, Loren argazkiak ikusiko ditugu eta euskarazko izenekin lotu beharko dituzu. Ja, baina arazoak, nik ez dakit ezer. Horregaitik aritz, 20 segundu dituzu. 4 aukera. Pantailara begira, bai, prest? Bazen! Masusta batzuk. Ez, okerra, urrekoa.
Tik-tak, tik-tak, Narzisoa da hori. Oh, zuzena! Eta hoiek dira... Denbora gutxi. Hoiek dira... Ziklamena da hori. Ez, okerra, urrengoa. Hori da Petunia orduan. Ez, okerra, urrengoa. Hane, esan dizut ez dakiala ezer, hoiek dira masusta batzuk. Ez. Ui, denbora gutxi, Hoiek dira orduan, agortzen ari da. morikoak dira hoiek. Bai, Baina izena zuzena, urrengoa. Hane, ez dakitago oso zer. Denbora! Oh, nahiko txartu aritz, baina, bueno, lastai. Zerbait behintzat ikasi dugu. Loreak zaintzen ez, desde luego. Bueno, nebuka minutu bat, joku bat. Bideojokoak euskaraz jolastu nahi ditugu. Ta ez ditugu joku nahikoa eskuragarri. Gaurkoan euskaraz jolastu dezakezuten beste bideojoko bat ekartzen dizuet. Bino dugun istaruzatzeko zehozein berko dugu. Adi, bagoa zela. Gaurko bideojokoa Hyperlight Drifter da. Akzio-abentura RPG generokoa. Bideojokoa euskaraz duzu eskuragarri. Gorpuz betetako mundu batean agertuko gea, eztulka egiten dugun bitartean. Odola ateatzen zaigu ahotik. Odol horrek monstru forma hartu eta hil egin nahi gaituela diru. Zeruan errombo distiratsu bat ikusiko egu. Mateunez errombo hori lortu berdegu gure gaixotasunarekin akabatzeko. Zutzar batean esnatu eta gure abenturari ekingo diogu. Herrialde zentral batean egongo gea. Lau zona aukiko ditugu esploratzeko. Iparra, hegoa, ekia eta mendebaldea. Zona bakoitzak bere bioma eta itxai konkretuak eukiko ditu. Zona bakoitzaren amaieran bertako bosa akabatu berko egu. Abixatzi zuet, bideojoko hau zaila da. Erreflexioak ondo manejatzea eta habilidadeak momentu zehatzetan erabiltzea erabakigarria izangoa. Momentu askotan ataskatu agetuko zazte. Ez da txarrak zehaztela. Esan dut jokua zaila dela. Daxa espata arma gotikina, mekanika simple bino ezberdinak, denak ezinbestekoak. Mapa superpolitata zaindua izateaz gain sekretu pila bat ditu izkutatuta. Denak uskuxiatzea gomendatze dizuet. Ea gaixotasunarekin akabatzea lortzen zuten. Nebuk esan duen bezala euskaraz nahi du jolastu, ikusi, entzun, Hori? irakurri. Bai. Gainera, interesgarria da euskaratzen lanak voluntarioak egiten Arrazoi. dutela. Nik behin Wikipedia horri bat itzuli nuen euskarara. Bai zera, hori egin daiteke? Bai, benetan. Eta zer itzuli zenuen? Marrazo balearen horria. Marrazo balearen horria, zegaitik marrazo balearen horria, ane. Bueno, egia esan, Wikipedia euskaraz eukitzea, guai dago. Ez horregatik, A ber, ane, zuk horri bat itzuli duzu eta gainera izan da marrazo balearen horria. Osea, Bueno, bada zerbait. arrazoian, eta nik gaur ere egin dut nire ekarpena ekarri dut. Bai, ekarpena ekarri duzu. Ekarri dut, nire challengea hemen dagoela. Joan ikustera. Gaixo kuadrilla nahikotxo ezagutzen gara elkar eta gaur hori frogan jarriko dugu zenik zuen adimena irakurriko dut. Zuek pentsatu, eta nik asmatu. Guazen ikustera. Bueno, gaur norekin nago, Aizea, Magi, te izen jarriko zeniokete. Mixi. Maskota bezala eukiko zenukete, oza, moñoñoa da. Zan daiteke. Izan daiteke, non ikusten dugu? Pista bat, Afrikan, adibidez. Afrikan, lehoiak. Lan bat izango bazue, zelan izango zuken. Polizia. Polizia? Jaguarra? Ez dakit, zer da? Tigrea. Ibinka. Ibinka Eta Alba. Eta albarekin. Marrazki bizionen kolorea. Hori da. Euskeraz, bazegoen marrazki bizidun hau, Bai. Zutu baiet. Keba. gaztea da. Ze lan dauka marrazki bizidun honek? Jatetxe baten ibiltzea lan egiten. Ze maskote izango luke? Ba, rabilloa, karakol. Barraskillo. Bob Esponja da. Bai. Bai. Oso ondo, ikusi duzunez. Alejandra. Piratu behar zaitut. Espainia mailan da famatua, ala mundu mailan da. Mundu mailan. Protagonizatuko zenuke pelikula hau. Bai. Fantasiazkoa da. Ez eta bai. Espazioko zerbait da. Bai. Interestelar da. Bai. Toma! Norekin nago, Aizea, Aldara. Euskal Herri mailan famatua da, ala mundu mailan famatua da. Mundu mailan. Abeslaria da, Bai. mutila da. Ez. Beran abesti baten letrarik esan aldiazue. Rolex. Animali bat izango balitz, ze animali izango litzateke. Aloba. Shakira da! Shakira da! Zuazokan izango zara asteburu honetan? Noski baietz, ni bihar noa liburu bat erosi behar dudala. Bai. Eta bakizu nor gehiago gongo den gaur? Naia Sigiro gongo da, makusiko izarrekin batera hor argazkiak ataratzeko. Bai. Eta baita, irabazi harteko laugarren denboraldiko aurrezprenaldia da. Domekan. Igandean. Igandean, domeka, ez dakinentzako Bai. bizkaieraz, domeka Bai. igandean. Eta gure gonbidatua hemendik zuzenean bertara doa, beraz, goazen. Bai, Bai? baina ze bus hartuko du? Autobus magikoa hartuko du. Autobus magikoa, Lorena. Bizkurnerera. Elkar
elkarrizketen txokoan gaude, eta gaur gu orain eta hemen gurekin Esti Marquez. Kaixo, Esti, zer moduz? Kaixo, ondo, eta Ondo, oso gotxu hemen. Esti abeslaria da, 2008an hasi zen abestiak kaleratzen, 2022an zure lehengo tiska atera zen nun, hitzekin jolasean deitua, eta gatoz hitz egitera, zure azkenengo lanaren inguruan, zure azken albuma, Atemporal deitzen dena. Bai, oso ondo, jo, Bueno, denbora gutxi ni joan musikan, baina nahiko intensoa. Oso intensoa. Denbora hori, bai, eta oso pozik egia esan azkeneko lanakin, gogoan ekan ateratzeko, eta... Ze ondo, bide batez, plataforma guztietan dagoela, entzun gai. Eta azokan ere, Eta hori da. Bai, saltzen tope. Zuk Atemporal deitu duzu zure diska, esan nahi guzu zegaitik den, zer edozein momentutan entzun aldelako, triste zaudenean, alai zaudenean... Disko hontan, idatzi dituan abestiak dira, nire 25 urtetan gertatu zaizkiten gauza ezberdinei. Hasiera eta amaiere ez dago hitz egiteu batez ere, horregatik da atemporal, ez? Hasierak eta amaierak dialako atemporalak. Eta zure abesti guztietatik gogokoenen bat izango duzula imaginatzen dugu, zuk uste duzu jendearena eta zure gustokoena berdinak direla? Bira, adibidez esan dezaket ez diskontatik, sino lehenengo disko ateran honetik, oroitzapenek esnatu naute, dala entzunena eta jendea ikilena gustatu zaigona, en plan, loko. Nik ez nun diskoan sartu nahi. Horrekin ja esaten. Hori pasatzen da, Etzat nire kutxunena. Bueno, eta badaukagu orain, goazeneko denboraldi berrian, zure abestietako bertsio bat. Eite izu ilusioa, goazenen egotea zure abesti bat? Bai, polita da, nire ustez gizartea aportatu albai oso zerbait zure musikakin egiten dit ilusioa bai. Bueno, eta orain kalera joango gara, ze kaleko jendeak galdera bat dauka zuretzat. Bale. Goazen. Ez programatu zaituzte artistatekin etzen una nahi. Kaleko jendeak gerozta. Ziur baietz, ezta? Programatuela kontzertu banderea eta besteana batean. Bai, azkenen koinziditzen duzula, bakesteitzean, edo... Nik uste hori baietz, baina uste tokatzala beti ez. Eta pasatu zaizu agian ezagutzen ez, pertsonalki ezagutzen ez zenuen artista batekin koinziditu, eta esatea, ez nuen espero horrelako izatea, edo... Gertatu zaitu hori onera eta txarrera. Hori esan behar Biak. Bai. Bueno, niri pasatu zaite, esatea, pertsona hauei, ze jatorra ezagutu nahi dut, eta gero... Eta gero, ez beste, a ber, nor? Abiztot esango. Es que, claro, botatzen duzu harria, eta gero... ez du txarrana. Bueno, bikote, kalan ibili gara, gaur iritziei buruz galdezka, eta galdetu dugu ia zein den zuen mugikorrean dagoen azkenengo argazkia. Ikusiko dugu zer erakutsi diguten. Kontuatu gabe inun kaptura bat Spotifyeko anuntzio batea. Gaurko azterketan emaitza. Diare bai, gaurko azterketan emaitza da. Trentza bat. Nire laguniko berenaren txakurra. Nire azken argazkia iluntzea da. Kote, guri tokatzen zaigu. Erakustea. Nazti, ezarete libratzen, nik non daukat mugikorra, hemen gordeta. Nahi baduzu, eta... Joa berrez, eira ibadezu. Nahi baduzu, egin bai ala bai. Aper. Egia izan behar da, Nahiko normala da, neria. Ai, ze polita. Polita. Arre zure harit. Ere bai katutxo bada, baina... Zer pasatzen animaliekin? Nik beste animalitzo bat. Denak animaliak emateu honek broma bat, Hori zuzara, ane. Bueno, hau guztiak, Eta listo. nota honekin, lista, maitu elkarrizketa. Bagoaz, jolasera. Goazen. Venga. Jolasaren txanda iritsi da, eta bakoitzak edalontzi badaukagu, pelotatzo pila bat, eta bote batekin edo gehiagorekin, barruan sartu beharko dugu. Batekin edo gehiagorekin. Bai, sartzerakoan, tokiz aldatuko dugu, arantza. Arantza? Sanik imar dut. Buelta. Horrela? Horrela. Vale. Prest. 3, 2, 1, go! Ui! Ia. Ja. Orain zer, ez du nahi inork sartzea. Ze horrela nik irabaziko dut. Ja! Aila, Esti! Ja! Vamos! Ala! Venga, zu atzera, zu bestera. Ja! Zu, Esti nahiko kompetitiva, Venga, ja, gutxi hurrengoa. Nik bat ere ez. Aberra, ni batza. Bat ere ez. Ui, kauen aletxe, venga, hurrengoan, Ja! Ez, ja! Ai, nik nire toa izan faiatzia, porque nik hemen agenditu. Ja, bai, no te fastidia. Anes, sartu. Vamos! Bueno. Bat geratzea. Esti zure eskutan. Ba, Esti,
hori gureta. Egin behar dugu recuentoa, eta nik eskerrak nahi diet eman telebistako magiari eta baso magiko hauei ere bai. Vale, egin dugu recuentito? Bai, 3, 4, 5, 6 eta 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ba, bukatu da agur esateko. Bukatu da. Agur esateko unea. Esti, eskerrik asko. Guran egotearren, gu aguantatzearren ere bai, eskerrik asko. Eta ezaztu atemporal diska entzuteko, Esti Market zaretan, azokan ere, Makusi jarraitu, Kalaska. Datorren astean gehiago. Agur, eta gu azokara guaz. Azokara, bai. Autobus magikoan. Autobus magikoan guaz. Agur.